Entzungo dira besteak proiektua da Euskal Herriko kantari onenekin, ez denak, baina oso honekin, lehen mailakoekin, bakotxa bere taldeakin edo bakarka aktiboan dauden jendeekin sortu dugun proiektua eta Euskal Herrian zehar ari gira bira bat egiten, hau orain arte egin ditugu 12 kontzertu eta jarraitzeko asmoa dugu. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren hegoek, sentimentuzko bertsoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari. Kantari selekzio oso batekin, ados izan direnakin, nahi izan dugu Euskal Herrian zehar agertu programa berri bat, programa ireki bat, nun dauden beraien kantuak, hemengo kantari ezagunen kantuak, eta baita ere atzerritar kantari oso famatuen kantak batzuek lehen aldiz euskeraz, eta bestetan beraien melodia profitatuz, hemengo poeten abestiak edo poemak sartuz. Mikel Urdangarin dago, Eñaut Elorrieta, Alex Sardui, Petxi, Pierre Paul Berzaiz, Arantxe Irazusta eta batzutan etorri da Amets Arzailuz eta beste batzutan Bernardo Atxaga eta Kirmen Uribe. Eskainiko dira hasteko kanta propio berri batzuk eta adibidez Pierre Paulek kantatzen du hemen kantua, horrekin hasten geha, da pixkat Gandiagaren poema, eta esaten du hemen Euskaldun izatea ze importantia den, horrekin hasten geha, eta geho Lorena Makeniren kanta eder bat gureak kantatzen du Arantxe Irazustak, geho Sarriona Indiaren tekstu batekin Leonarkoenen musikakin Eñaute kantatzen du, geho Milanesen gustoko kanta bat kantatzen du, dena da hasi eta buka euskeraz, baina zea Alex Sardui kantatzen du hori, geho beste euskal kantari batzueri egiten diogu pixka lehen aldiz sarrera, Benito Lertxundiren udazken koloretan kantatzen dute Mikel Urdangarin eta Arantxa Irazustak, geho Ruper Ordorikaren Ene Begia kantatzen dute Petxi eta Eñautek, eta inkluso kantatzen da Rolling Stoneen kanta bat, eta dena ezin da esplikatu, zeren sorpresa beste lezpaita izango. Eta geho samerra do baita ere, bai Bernardo Atxagak eta bai Ametsek eta Kirmenek bere garaian, tekstu propioak eta berriak ekarriko dituztela emanaldi horietan. Etxea utzi ta ondinen, abestien xerka abiatu ninduzun, izuen gordelekuetan barrena. Nahi izan dut irudikatu Euskal Herri berri bat, taula gainean gauza lehen mailako bat, oso autentikua, zabala, bai ikusmolde aldetik, eta musika aldetik, eta poemen aldetik. Gabon ama bihitz bakarrik Nik uste dut denek, bai gaztiak edo zartxiok edo helduxiagok aurkitzen dutela behin gustoko zerbait eta askotan sorpresa bat, zeren igual ohitua zeuden beren gustoko kantaria bakarrik entzuten eta hemen hontan dute aukera beste batzuk entzuteko eta alderantziz. Uste dut denak aberasgarri gelditzen direla eta nola lehen mailakoak diren jende sorpresa ondo jartzen du eta sorpresa ona. Zazpi senideko famili batetan, arotza zen gure aita, gure herriko alkate ez izan arren, lan egiten zuena.
Inpresioa dugu baita ere, izan dugean Euskal Herriko leku zitan, Xuberoko Mauletik hasita eta Iruñatik eta denetikan, ara joan diren euskaldunak eta euskaldun ez direnak emozio handi batez bizitu dutela eta uste dut honek mezi lukela jendiak gutxinin froga egitea eta ikustiz. Bainu sortu bainin zobe, gaur ez nuen izanen, hainbertzen aigabe. Hemendik urtia bukatu arte, euskaldun jendiak badaka oso aukera ona. Lehendabizikoa Elgetan, azaroak 25 igandia, Espaloia kafe antzokian. Bigarrena Bilbon Arriagan, abenduak batian, larunbata, gabeko 8, hurrengua Gasteizen printzipal antzokian, abenduak 15 8:30, eta azkena Kursalen, abenduak 22 gabeko 8. Denak zaudete gonbidatuak.